Lehenik esan behar da, zera, Daviden mundua, informazioen mundua, prentsa, oso teknologikoa da. Oso lotua dago teknologiari eta teknologian garapenari. Eta ondorioz, azken urteetan, teknologiak eukidun aldaketa eta eukidun abiaduran, eragin handia esan duela, zera, edabide munduan ere bai, ikuspuntu guztietatik, bai sorkuntzaren ikuspuntutik, edukiak sortzeko orduan, bai kazetariaren lana edo aurrera egiteko moduan, bai edukien banaketaren ikuspuntutik eta baita ere edukien formaren ikuspuntutik ere bai, ez? Aldaketa teknologikoak gauza asko ekarri ditu, baina ikusten dut buruetan ekarri da bera aldaketa. Gogoratzen Lewis Carrollen Alice, ba, bera sartu zen izpilu baten barrura, eta nik uste dut kazetari asko alatzu egon diala oso gutxira arte. Sartu papelen artean, egunkarien artean, eta urten ezin da. Kontua da, ja, ezin beste zurtetzen garela danok horretatik, eta ja, beste modu batera itzen duzela gauzak. Esaterako, gaurre papelerako artikulu bat egitea egindabe, esan beharra dako artikulu hori ona dala, gero artikulu hori ona dala esan ostian sare sozialetan eta beste hainbat bidetan artikulu hori on bihurtzeko. Gauza arrarua dira. Hau dana onertu beharra dago, ezta, baina aldaketa teknologikoak ekarri debe, ba, ezin bestez edabide ezberdinen arteko loturak egotea. Bueno, nik uste dut kazetaritza egiteko modu berriak edo iriki dizkigula, ezta? Azkenean ekarri digu aukera tempo desberdinak edo manejatzeko, baita ere gai, ba, orain arte berbada importanteak ez ziren gaiek hartu dute berezko garrantzi bat, beraz esan nahi du gizartearentzat bat zirela garrantzitsuak, baina berbada lozorrean edo zeudela, ez? Baita ere eman digu aukera gehiago jolasteko tonuekin, idazkerekin, formatuekin, uste dut hortan ere ekarri duela zabaniko handi bat, eta pixkat ekarri duena da izan du da, bueno, kazetariei ba, gai batzuetan sakontzeko aukera, ez? Aldaketa ikaragarria izan da gure eguneroko bizitzan, norberarenean eta baita gizarte mailan. Eta zer esanik ez edabideetan, hain zuzen neurri handi batean informazioaren, kulturaren, edukien zabalkundera nolabait aplikatu dian teknologiak izan direlako, ez? Gaur egun poltsikoan daramagu mugikorra eta mugikorran mundu osoa daramagu. Aldatu dena da eduki sortzailea eta edukiaren jasotzailearen arteko harremana. Hor estutu egin da, distantziarik ja ez dago, elkar eragiketa handitu da etengabe eta hor nolabait ere esan daiteke, pues, irakurlea edo erabiltzailea aldundu egin dala eta nolabaiteko askoz jabeagoa eta exigenteagoa dan egoera hontan, ez? Eta bestetik aldatu da denbora, albistearen denbora. Eta orain bere alako atasunak hartu duen garrantzia lehengo garaiekin izugarria da, ez? Dena ez da guk egindakoa, ez? Argiak eskaintzen du beste zerbitzu hori bere komunitateari eta da, ba bueno, han hemen hizkuntza desberdinetan ateratzen diren gauza interesgarriak gurean ekartzen ditugula, ez? Egiten dugula halako aterki lana, ezta? Hori izan zen bigarrengo pausoa, urrengo pauso bat izan duzen, ba, eduki multimediei eustea eta bueno, hor web telebista eta antzerako esperimentuak edo zergatik ez esan, ba, ganberrokeria batzuk ere egin izan ditugu, ekarri digunak ba, oso emaitza politiak, batez ere gazte jendea erakartzaren aldetik. Beste pauso bat izan du da, ba, hori, sare sozialak eta gure eguneroko lanean asko integratzea eta pixka bat lehenu esan dugun komunitate hori edo kazetari bakoitzak gai baten inguruko komunitate hori pixkat kudeatzea edo elikatzea edo jaten ematea edo artikulatzea, ez da? Sare sozialen bidez, blogaren bidez eta paperaren bidez. Pantalla nagusia bihurtu da telefonoa
eta orduan egokitzapena egin behar da, zera ez, jendearen ohitura horreta. Hortako ari gara eduki guztiak egokitzen telefonoen pantailetara, sortu dugu aplikazio berezi bat eduki hautatuekin, astean behin kaleratzen duen produktu bat, berriaztekaria, eta nolabait ere telefonoetan edo gailu mugikorretan hobeto edukiak eskuratu ahal izateko. Eta bidean da, eta uda baino lehenago espero dut, egongo dela kalean, berriaren eduki guztiak aplikazio bidez eskineko duen zera ez produktua. Izan behar da, gailu mugikorren trafikoa edo asko handitu dela azken urteotan. 2011 nahi bez ehuneko hirua besterik ez zen, sakelakotik iristen ziren erabiltzaileen konsumoa edo, eta gaur egun 132 inguru da. Hori asko da, lau urtean bakarrik ikaragarri igo da, eta esan behar da, ez, gailu batzuetan iaia erdia, osea gailu batzuetan, edabide batzuetan erdira iristen ari da konsumo hori. Horrek, noski, horrek eragozten du konsumo aldaketa handia eta egokitzapen egokitu beharra, ezta? Orduan konsumo horren aurrean, konsumo aldaketa horren aurrean egokitu beharra dute dabidek nahita ez, eta ari da, azteko webguneak egokitzen, eta baina adibidez, duela gutxi hainbat dabide, tokiko dabide eta aurkeztu dituzte behaientzako, behaien webgunetarako, behaien sakelekotarako eta konsumo mugikorra hortarako aplikazio bereziak. Nolabait ere ikusten dugu denbora eta gertutasun kontzeptu hortan mugikorrek garrantzia hartu dutela eta aplikazioak kanpora kaleratu ditugu edo martxan jarri ditugu aplikazio batzuk. Egia da erritmo motelean doazela, baina egia da baita ere badakigula fondoko karrera badala, ez? Eta fondoko karrera hortan gu ere, ba, gure produktua hobetzen goazen heinean, harrera ere hobetzen joango dela. Erabakia zaila izan zen. Bueno, batetik ikusten genuen, baietz, mugikorrak geroz eta papel garrantzitsuagoa zeukala gure bizitzan, edo daukala gure bizitzan, beha da goizean lehenengo begiratzen duguna eta gauean azkenengo begiratzen dugun elementua. Eta orduan ikusten genuen zen, gure edukiak bertara modu azkar egoki eta erakargarri batean egokitu behar genitula. Horra puztu bat izan daiteke weba, moldagarria den web batzuk kaleratzearena. Baina denborak erakutsi du aplikazioak, ba, behatzukitu batetara dauzkatzun aplikazio horiek, azkartasuna denbora berriro, geroz eta gehiago erabiltzen direla, ez? Eta horren aldeko, ba, hor esperimentatzen hasteko bidea urratu dugu. Klaro, ezin dana da hemen lo geratu. Pentsatzen dut gure buruak bihurtu beharko zela telefonuetarako zer eta zelan egin pentsatzen. Gure buruak horretan ipini dugu ezinbestez. Gure estadistiketa mentzat goiz inguruan ordenagailuetara sartzen da jentia segureni bulegoetatik asko. Bulego, irakasle, banko edo dana dalakotik. Baina estadistikak esaten dozkue, arratzalde partian, zeiterritatik aurrera, ehuneko 60-tik gora ia izaten dela eskuko telefono bidez. Orduan, kazetaritza egiteko modua asmatu beharko eskuko telefonua begira. Konsumo aldaketa berri hau nik uste geldi ezina dela, gero eta jende gehiago laster, izan daiteke urte bete, bi urte, jende gehiago irakurriko du sakelakoetan edo interneten paperia baino. Eta hori berez ez da txarra, ze horrek esan nahi du jende berria sartzen ari dela, ez da derrigorrez konsumo ohitura aldaketa bada, baina baita ere jende gazte asko sartzen diren gazteak behintzat internetea di joaztera zuzenean eta zarela, ez da. Horrean ikustu hori aukera bezala kontuan hartu behar dela.
bueno, kontuan hartu behar da, ez, lan horiek egin ahal izateko, egokitzapen horiek egin ahal izateko, inbertsioak egin behar direla. Eta kontuan hartu behar da, edabideak nahiko egoera prekarioan dabiltzen dela azken urte hauetan, ez da, diru laguntzen deialdia egonkorra dago, izoztuta da, azken 5-6 urteotan, da urrengo 3 urterako ere ez da diru gehiago ongo prinsipioz produkziorako. Orduan, burua altxatzeko eta inbertsioak egiteko komplikatua dago, gaina ibez ikaten deialdia, konkretuki HPS-ena, erdira jaitsi zen 2012an da berdin jarraitzen du gaur egun ere. Orduan, nik uste dut inbertsioak ezinbestekoa direla, diru laguntza publikoak ere bai, baina esango nuke elkarlana ere ezinbestekoa dela eta fruituak emango dituela. Batez ere kontuan hartuta diru laguntza publikoak ez direla mugituko ez asko behintzat urrengo urtetan. Teknologia abiatura handian aldatzen nahi da. Eta merkatuan lehian honi balen badugu, ba, berrikuntza egitea, berrikuntzaren karreran lasterketan sartzea ezinbestekoa daukagu. Eta berrikuntza diogunean, berrikuntza da bai produktetan, bai zerbitzuetan eta baita prozesuetan ere. Karo, berrikuntzeko lasterketa horrek inbertsio handiak egitea suposatzen du. Bai denboran, bai jakintzan, baita azpiegituretan ere bai. Eta era berean, arriskuak hartzea eskatzen du. Norbait, arriskua da, era paraleloan garatzen nahi dian teknologia desberdinak, behar berdinari erantzuten joten teknologia desberdinen artean apustu egin behar da. Ezin da denetan hanka sartu, hanka edo ezin da denetan probarik egin. Eta beste alde batetik aldaketak dakartza. Hortaz, inbertsioak eta arrisku hori hartzeko baliabideak behar ditugu. Eta ikusten duguna da, euskarazko edabideek baliabideak urriak dituzte alderatzen balen baditugu merkatuan lehiatzen diren beste edabideekin. Berformulatu egin behar dela, nola egiten dugun lankidetza hori. Alegia, zer behar du sektoreak aurrera egiteko, eta horretan implikazio handiagoa eskatuko nieko administrazio publikoari. Hori batetik. Bestetik, konkretuki, teknologia berrien salto honetan, jakina horrek, inbertsio handiak eskatzen ditu. Inbertsio handiak eskatzen ditu, eta aldiz, retornoa, horrek ekar lezaken retornoa dela publizitate bitartez, edo sare sozialetan, edo internet bitartez, etor liteken retorno ekonomikoa, bueno, paperak orain arten ekarri duen, baina askoz txikiagoa da. Orduan da, nolabait, egin beharra duzun urrats bat, zure edabidearen alde eta komunikazio esparruaren alde, baina aldi berean hori nolabait ez duzu gero retorno ekonomikorik, behar bada beste eremu batzuetan orain arte izan denean, ez da. Orduan, hor inbertsio hori nik uste dut ondo lagundu behar dela. Ba, papela jarraituko dabela, ja uste dut inor, ez da hola dudan ipintzen dabenik. Guruak egon ziren esaten papelik ez ginoela ikusiko, egon ziren esaten irratiza ez ginoela entzungo, baina hori ez da pasauko. Papelak segiduko dagoten urte batzutan. Oingo moduan egongo dan, gertuko edabide gintzan gabizen ondako, uste dut aldaketia datorrela, are aldizkariago egitxetik gure produktuak. Ez horren beste egunerokoa ilotuta, nahiz eta egunerokoak behuko damen leku bat, baina tratamentu egokitu batekin. Egunero albiztia gertatu den hori momentu hori usteot internetek jasoko dabela, eta interneteko estadistikak gero eta gora udoiaz, eten barik, eta oso maila bizkorrian. Orduan, aldizkariak izango ditugu aldizkariago, nik usteot. Dozein agarkari be izango dela aldizkariago hemendik aurrera. Justo aurten egin dugu apustua Astekaria berritzeko, eta berritzakoan sekulako ilusioa, gogoa jarri dugu egin aldugun Astekari onena egin dezagun, ez da. Eta orduan heldu diogu eduki berriei, formato berriei, sail berriei, diseinu ere berritu dugu, eta bueno, pixkanaka bai konturatzen gara, kazetarion eguneroko lan ari dela aldatzen, ez? Gure eguneroko parte dela interneterako sortzea, eta hori izandakoa sare sozialetan eta mugi
mugitzea eta astekarirako edukiak ere egitea, ez? Eta bueno, guk ze hori daukagu funtzio hori ematen diogu astekariari, guk astekarian gure irakurlei eman nahi diogu aste hortan eskuartean daukagun edukirik onena. Ematen do papera premium kontsumitzaileentzat edo bideratutako euskarria izango dela, ez? Nolabait ere denbora sakontasunez irakurtzeko gogoa edo dedikazio gozatzeko esparru bat izango dela papera, ez? Eta aktualitatea interneten bitartez edo teknologia berrien bitartez estaliko dela. Bide hortatik handoaz, nolabait ere referentzia diren mundu mailako edabideak, eta orain guri tokatzen zaiguna da hausnartzea, aber bide hori gure merkatuan bideragarria den eta nola egokitu behar den, ez? Adibide bat izan daiteke Baleike, zeinek Zumaiako aldizkari, herri aldizkari honek, zeinek interneten bitartez aktualitatea une oro daukan hor bertan hartzailearen eskura jartzen duena, eta paperan, hilabetean behin, oso landutako edukiak zuzentzen dizkien bai arkidei eta baita kioskoetan erosi nahi duten gai, ez? Modu guziz, papera ez dela desagertuko. Eta egia da, orain dela 20-30 urte entzutezen guzti hori, adibidez, egunkariak desagertuko ziala, egunkari paperezkoak, eta liburua ere desagertuko zala, ez? Eta hori ez da gertatu, adibidez, ikusten dugu liburu elektronikoaren edo e-bookaren inguruko negozio guzti horrek ez duela, bueno, espero zen, kopurutik oso bera gehatu dela, baina ez hemen bakarrik, baizik eta estatu batuetako datuek hori esate dute, eta bueno, oraintxu Londresen egindako azokan ere xente nabarmen geratu da, ezta. Pentsamendu aldizkariak, aldizkari espezializatuak edo informazio aldizkariak paperean hobeto iraungo dutela egunkariek baino. Egunkariek, paperezko egunkariak zentzu horretan ematen duten eguneroko informazio hori, lehen egunerokoa zena, lehen bezperakoa zena, gaur egun minutuz minutu retransmititzen da sare sozialetan, beraz, paperezko eguneroko egunkariari nolabait bere burua berkokatze bat ekarri dio, eta seguraski eguneroko minutuko informazio jari hori denok mobilean dugulako, eta hori ere naiz eta edabide berak egin, papera berkokatze horretan agian aldizkariago bihurtu beharko litzateke. Esan nahi dut, informazio hutsa hor dago, sarean, une oro, baina orduan paperak zer eskaini behar du, paperak eskaini behar du, informazio horrei falta zaion kontestua, falta zaizkion datuak, falta zaion iritzia, falta zaion enfokea, falta zaion beste gai batzuekin osagarri egitea, kontrastea, pixka kalitateko informazioa, alegia kazetaritza da. Guk komunitatetik sumatzen duguna, jendeak baloratzen duela egiten den lana, eta ez dela etorkizuna, iragana, belaunaldi gaztea, zarra, ez dago, horrelako parametrorik, ba ez dakit, konsumitzeko ohitura desberdinak dira, edo informatzeko ohitura desberdinak, eta batzuek paperaekoari sekulako gustua diote, ez du ikusirik adinarekin, ez herriarekin, ez beste zearekin, eta beste batzuek berriz, ba, internetetik gehiago jarraitzen dute, baita eduki luzeak egiten ditugunak ere, ez? Nire ustez, kalitatezko kazetaritzak, balio handiago izango du aurrerantzean, joen arte esan duna, baino zer da kalitatezko kazetaritza, ez? Batetik, zorrotza dena, kritikoa dena, autokritikoa ere bai, eskutuan dagoena agerian jartzen duna, deskubritzeko mundu berriak eta jende berria deskubritzeko balio duna, mundua gertatzen ari dena ulertzeko laguntzen duna, eta datorrenari buruz ohartarazten dizuna, ez? Bat besteak beste, ez? Kazetaritza mota horrek etorkizuna du. Aurrera begira, nik uste dut, edabideok kontutan hartu ditugu joera importante batzuk, ez? Batetik,
eduki personalizatuagoak sortzeko gaitasuna handitu behar dugu. Hau da, jendearen beharretara, keskekin edo zea, edo interesekin lotuago dauden edukiak eta baita bere banaketan ere nolabaiteko neurrira egindako edukiak, nahieran egindako edukiak. Bide hori da funtsezkoa nolabaiteko horrera begira. Beste joera importante bat da, lehen aipatu dudana, mugikor telefonoetako egokitzapena, baina ez soilik visualizazioaren ikuspuntutik, baizik eta baliatuz telefonoak ematen dituen aukera guztiak, ez? Geolokalizazioa eta interakzioa telefonoan dauden beste elementu guztiekin, ez? Sare sozialekin eta bar. Osea, interkonektibitate askoz handiagoa eskatuko du aurrerantzean garatzia. Hirugarrena esan daiteke datuen erabilera, osea, datu gero eta gehiago jakin behar dugu erabiltzen, lortzen, lantzen eta visualizatzen. Datuetan oinarritzen da noretere mundua ulertzeko aukera berri bat. Eta azkenik aipatuko nuke geo eta eduki bizualagoak behar direla. Kontakizuna izan behar da gero eta gehiago multimedia ikusentzunezkoa eta eduki horien garapena forma ezberdinetan eta bariedade asko handiagoan orain arte baino narratiba propio batekin ere funtsezko izango da hori guztia ondo garatzea. Aplikazioak dira modu bat, gainera aplikazioak negozio ereduei begiratutako modu bat izan leike bai, baina hemen badago balantza hori, ezta? Internet aurrera doianenean negozio eredua ez doia maila igualean. Eta erronka hori mundiala da, ez da Euskal Komunikabideona bakarrik, eta burruka hori inbiako. Kasetaritzak asko irabazten dago internet dagoenetik, edabideek ez horren beste. Ibilbiakoa bizi ez geratzeko lo.